kultura arlotik artxinega oso oso aberatsa da, oso aberatsa. Ni euskaraz bizitzen saiatzen naz, baino oso saia da artxinegan euskaraz bizitzea, ze ez da boiturarik eta ez da honez ohitura, jendeak ez daki eta dakinak ez dau erabiltzen, ba zuen laguntza edo ba hori uste sustatu egileikela, ze posgarria da noizbenka ikustea aldizkari bat euskaraz hamen inguruan sortua, ez da, aldizkaria eta gero interneten egiten duzuen lana, oso eskertzekoa da. Hemengo gertaerak eta albisteak euskaraz ematean, ba hori, ba azkenean ohitutzen za, zeo zer euskaraz ikustea eta laguntzen dizu euskaraz erabiltzea. Azkenean neurri politikoa izan da, azkenean udalak daukan bere proiektua aurre ateatzeko, bere ingurua behitu barik, bere herrian pentsau barik, beraiek nahi dute hori proiektu atera, eta hori aurrea egiteko behar zan Aiaraldeari diru laguntzak entzia, eta ez aia sola zer egin behar dan, bere proiektu aurrea ateatzeko. Ez aia sola ez ebez, beren roiura doiez, bakarri bere gure ikusten dute, eta behar din zaien dara. Eta hoin argi gehiatu da, ze azkenien bai egite dute laguntzak euskarari urtean zehar, o laguntzak esate harren, gero bai, korrikaren inguruan be bai, mugitzen diez pixkat, ba gero argi eta garbi gehiatu da, ba, Aiaraldean dagoen euskarazko edabide bakarrai hori diru laguntzak entzea, ba, burdia airean utzi dute. Osea, argi eta garbi ikusi da, ba hori, beraien roiura doiezela, bere burua dekotela bakarri berean, eta hori. Artxinegan nik uste dut izlatu dela, oingo politikaren arazoa. Nik uste dut, herri txiki bat da, baino izlatu da. Izlatu da, ze partzen da Marrilen, ze partzen da Gasteizen, ze pasatzen da toki guztietan. Hemen egiten dena asko postureo. Da, postureo. Bai, nik esaten dut, esaten dutela, jo soy euskaldun. Esaten dute, bai, euskalduna baza itzei da euskaraz, ezta? Osea, ez que, hori esaldiatan esaten da, ode? Bai, zuke euskar bakizu? Si, ze euskera. Ostras, nik esate bautzut. Euskar bakizu itxegiaz euskaraz, eta askotan da postureo gutxa. Bueno, ba, nola, hori, ikusi dugun euren txorakeria aurrera jundan, ba, pentsau dugu, ba, herrian bertan elkartasun jai bat egitea, ezta? Ikusi dezaten, ba, artxinega jaralearekin dagoela. Herritarrok ez dugula, proiektu honen kanpo gehatzea, ezta? Azkenien, bale izan duan bezala, proiektu oso interesgarria da ona da Aiaraldearen txat, eta artxinegarro ba, nahi dugu bertan egon, eta hau jaiarekin nahi dugu ba, hori demostrau, ezta? Egu zuekin gaudela eta hori, zuekin gaudela, eta gure laguntzaeko zuele, zeo zertarako edo zer egiteko, eta bueno, gure almenak jarriko ditugu jaiago antolatzeko eta harria daitean hori zuekin gauzela, ezta.